Egunon, hemen gaude beste behin ere, Oiasun Aieraneko hirugarren edizioko bideoarekin kasu honetan. Oraingo honetan, aitzinarteko euskararen inguruan aritu ginen solasten, oso ginen zen, euskara hutsean errepikatzen dut, eta, atera genituen zenbait ondorio, edo, lehenik eta behin esan, errepaso orokor bat egin genuela, zein zen errealitate linguistikoa Iberiar penintsulan erromatarrak iristean, ikusi genuen, gure lurraldea erdibituta zegoela. Alde batetik genuen zonalde indoeuroparra edo, eta bestetik zonalde ez indoeuroparra. Aitzinako euskara, bere bizilagun, ekialdeko bizilagun iberiarra bezala, zonalde ez indoeuroparrean izango genuke. Ikusi dituen, zenbait ezaugarri, berezi zituztenak eta abar, Aitzinako euskara gutxi gora bera baskoien lurraldera mugatzen zen, ez zuen baskoien lurralde guzti hartzen, hori ere komentatu genuen, eta Pinon iparraldera noski hori izan den zuken bere epizentroa, bere nukleo nagusia, Akitania inguruan. Zer gertatzen zen mendebaldean? Ez dakigu ziur, iturriak oso urria dira, noski erromatarrek ez diote ezer, eta hori, esan bezala, ditugun iturri gutxietan, inskripzioa dira gehien bat, bertan agertzen den onomastika indigena, gehien bat indoeuroparra da. Hala ere, badaude ere aitzinako euskarako zenbait termio edo, baina gehienak indoeuroparra dira. Eta, hala ere, toponimiari jarraiki eta abar, ikusi genuen, zenbait teoria daudela, zenbait errealitate ezberdin alkarbizitu alzirela lurralde horretan, eta, gauza da, erromatar imperioa desagertzean, badirudiela, aitzinako euskara dela lurraldean bizirauten duen hizkuntz aurre erromatar bakarra. Eta horixe izan da dena, espero dut gustatu izana, eta hurren arte.